Adengi, zer da zehazki adengi? Bakit, esklerosi anizkoitzaren elkartea dela? Hori, da Gipuzkoako esklerosi anizkoitza elkartea. Bai. Eta bertan, gure helburu nagusia da esklerosi anizkoitza duten pertsonen eta familien bizikalitatea hobetzea. Ona. Orduan, hortako, sentsibilizazio kanpaina desberdinak ditugu, baina nagusina busti zaitez kanpaina da. Eta gaixotasuna gizartaratzea, zenbat eta ezagunagoa izan, beraien egunerokotasuna baita ere hori da. Eta gero bestalde egunero eskaintzen ditugun errehabilitazio edo birgaitze zerbitzuak. Orduan, Gipuzkoan, bi fisioterapeuta ditugu, logopeda bat, psikologa bat, eta ni gizarte langilea naizela. Orduan, elkartera iristen dienean, bai psikologak edo bainik beraien egoera jasotzen dugu, elkarrizketa bat mantentzen dugu, beraien beharrak eta egoera jakiteko, eta horren inguruan aholkatzen diogu, behaiek baita ere eskaera egiten dute, hori da. Eta behaiek erabakitzen dute, zerbitzun batin nahi baldute, o zeintzuk egin, eta horri biltzera. Zehazki, esklerosi anizkoitza, zer da zehazki? Zer gertatzen zaie gaixo hauei? Esklerosi anizkoitza da nerbiosistema zentraleko gaixotasuna, nun gaixotasunak erasotzen du gorputzaren mielina. Mielina da nerbio guztik babesten dituen geruza. Pentsa-kable bat nola kanpotik dakaten plastikozko geruza hori, hori izango litzateke gure gorputzen mielina. Eta ikenduna da, geruza hori erasotu eta hor lesio batzuk iten dira. Orduan, dependeta ze nerbiotan egiten digun zauria, sintomatologia bat hau bestea izaten da. Oso aldakorra da pertsona bat. Oso aldakorra da, ez da... Claro, azkenen pentsa zenbat nerbio ditugun gorputzian, orduan... Eta batzui alde batetikan ematele, bestetikan... Hori da. Eta behaiek, zerren bila juten dira elkartea, zer biharra eukitzen du gehiena? Hor, nik bi taldetan banatuko nituzke. Diagnostikatu berri daudenak, pixka galdutagoak egongo diela, normalian, horiek batez ere gaixotasunan informazioa, behaien gaixotasunaren garapena nolakoa izango den, baina egia da aurre ikuspen bat eitea oso zaila da, horrexegatik, oso aldakorra dalako pertsona batetik bestea. Ezagutzen zaio 1000 aurpegiko gaixotasuna bezala. 1000 aurpegiko, bakoitza kasu bakoitza iaia desberdina izango da. Hori da. Eta gero bestalde, gaixotasunarekin urtek daramatenek, igual egoera aldatu zaielako, gaixotasun aurrera egin duelako, edo behar desberdinak dituztelako hain, ez? Behar berrik sortu zaizkia, orduan, beti ere, edo informazioa ematen diogu hainbat baliabideen eskaerak egiteko, edo agian lehen ez zuten bergaitze zerbitzurik behar eta hain bai behar dute, orduan, igual komplikatzen dihoa historia, kontuatzen dira, biharrak etortzen dira, eta, zue dazkazue, beste kasu askotan segertatu da laguntzeko... Hori da. Edo kasu zalantza berri bat gutzako baita ere berria danean, gu bai ikasten goaz egunez.